egitea da Arantzazue, ez beti izan da nire obsesio bat. Eta beste gauza, maie etxea bete behazalako, eta orduan gauza originalarekin, etxeko eskiat gartu batzu dauzke, hankak desberdinek die. Gero, Maria Josek eskatzen zuen gauza sartzeko zea bat, beste kutxatxinxi bat, eta hor eskutu datzuk dara, pixka kopi batzuk die, liburutik ateratako. Arantzaz hori, harrik eta danak eitzek die, baina apostolo guztik egur desberdinik, bakitzek bere egurrek. Nere ingurun beti izan dira zura egin, lan ikeragarrik dituen jendea. Kontsebuko Bixente, Olan Otarren aitona. Nere aita zanare, altzariak egiten, trebeaz. Eta nik laste txinuen ikusita hori lan egiteko nintzela gauza. Orduan akto txiki bat egin nuen, naturarekin da. Noizian tokatzen bat zait, alamuzkon bat. Etxea ekarri eta urte pare baten legortzen dut eta gero txukundu. Hoxe da, nire artelana. Zaletasuna, beti baso ibiltzea gustatzen zait eta mendi. Tokatzen bada, bien. Propio bila, naiz, ibiltzen zen, atrapari da. Hor ikusten dituzue adibidez Guerrero horiek azpikaldean eskubitea daudena beran eta erdiko goikoa horiek grabatu dira. Hori da, bekoa, azpikaldekoa da, azetato bat, plastikotxo bat duzela. Bisturi batekin raiatu zuen eta gero bukatuta daunen tinta eman eta torkulo batean sartu tintako. Orduan ja papera imprimituta da. Da grabatu da. Zar berritze egiten nuen, eta zian produktu kimiko oso txarrak eta hor nuen neola eta zidarra pixkat eta hasi nintzen egurra zailatzen, baina guaren nahiko mailukin da eta hasi nintzen zeramikakin horrela. Hor nintzen nuen egurra eta zeramika eta baina. Materiala gresa, gresa refraktario eta porzelana. Azaltzen da, norbean nortasune eta kanpoko bai. Ekartitu. Hoi da. Orduan, bai margotzen da kanpotik barrua, barrutik kanpoa, da mundu bat oso handia. Segun ze kolorekin margotzen da, oka adibidez die artistiko, dare bai terapeutiko.